Azkenen ez da emateuna harri jasotzea, bastante baldarra eta emateu, baina oso geho probatzezunen sentsazioa eta oso polita da. Ez dakit nola esplikatu, hoi probatu inberda. Hainitze zumeta naiz harri jasotzailea. Bost segundo ditu, lau, hiru, bi, bat, 31 azkenean. Larri bini darri honekin. Jodu, jodu. Bai, 31 jasoaldi, bikain hainitze zumeta. Oso gustua, egia esan Jose Ramonagatik ez pasan izango enitzak honeaino aldatuko. Egia dago, 3 urte guain ingoitut, martxo alden ikusten. Urtia pasala teknikare bai asko mejoratu deu, Jose Ramonek asko esprimitu igu, beak ikuste igunen aldeuna, aunque guk ez etzezan, baietz ezateu, eta ez dakit nik uste eskerrak beha eman bizki jola. Galditu da, hortxe, entrenatzailea eta kirolariaren arteko besarka da, eta hor dago, urrengo urteetarako marka, 21 altxaldi. Azkeneko urte hau bestiak baino asko sobiak eukitut. Importante da nik uste igeldokoa, ja bigarren urtia, baino marka hain da, geho mailabikuare bai, eta gero, ez dakit, Zarauzko Biarri, Gipuzkoa, Euskadire bai, importantia. Aiako lau arroak, bai, oso guztua. Aparte de beste urtetatik numeruak eta asko mejorau, nire sentsazioak nola bukatu eten da asko sobiak izan dira. Etxaspin egon da nire bizilagun batek esan zian, gaina hemen polideportibo niteu lana esan zian, nitze zuri eman dizut botua. Ze boto, eta kirol sariena eta nola da, eta hau. Eta ahi ba, eta horrente honitzen hau itezala. Ostia, behitu, ze ondo. Posik, bai. Ez du ematen baino lan asko da hau danan atzian. Sufrimendu asko, hemen lurrian buelta pila bat, lurrenetan da, arnaza ezin hartu, bai. Ondo istututa gaudegu. Leheno beti izan arrin bat ez dezula nahi, hasieran adibidez bolakin oso gaizki eramaten itzan, oain bolakin mejora handi egin dut eta disfruta bitet. Oain, ez dakit, lagunak dira.